Izan da pizka bat, ba, jendeari erakusteko suhiltzaile gutxi da gaudela, eta hori, askotan esaten dute ateraldi gutxi daudela, eta orduan ba, suhiltzaile ez direla inbeste suhiltzaile behar. Baina, honekin erakutsi nahi dugu taldean lan egin behar dugula, bata bestean babesa behar dugula guretzat eta zerbitzu ona emateko. Eta ba, hemen bezala. Zute bat, eta jendea larrialdi baten egin behar dira gauza guztiak, jendea atera, zute itzali, eta bikin, bueno, suhiltzaile hiru edo laukin parke gehienetan dauden bezala hori ezin da egin. Jende gutxi da, ez dago babesa inorentzat, ez larrialdian dagoenentzat, ez guretzat. Eta hori nahi genuen adierazi batez ere, eta hori ba, zenbakiak ateratzen dituztenean, ba, joe, ba, ateraldi gutxi daude eta ez da behar. Ba, bueno, antolatu beharko duten nola nahi duten zerbitzua, baina hau taldean lan egin behar da, lan tekniko bat da, eta hori da azaldu nahi genuna batez ere. Ahotsa.info